Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko ditugu zatikien buruketa batzuk nola egiten diren. Adibidez, itsasontzi baten itsasontzi batek 1700 miliako bidaia baten hiru hamarren egin du. Galdera da, zenbat milia egin behar ditu bidaia amaitzeko. Bueno, kasu honetan, beti antolatu behar dugu problema hauek guztia, zatikia eta zatiki honi dagokion zatia bezala. Bai? Orduan, honekin jokatzen da, guztia, zatikia eta zatiarekin. Guztia bider zatikia izango da beti zatia. Guztia hemen ikusten bat dugu da 1700. Bai? Zatikia esaten digu hiru hamarren egin dituela. Hiru hamarren egin baditu, orduan galdera denez zenbat milia bidaia amaitzeko, orduan hiru hamarren egin badu, zenbat ez du egin? Hiru zatitik hamarretik egin baditu, ez ditu egin, zazpitik hamarretik. Falta zaio, ez? Bai? Beti konturatu behar gara kontrakoa jarri behar degula. Galdetzen badutu kontrakoa. Hiru eta zazpi da 10, bai? Horregatik da zazpi hamarren. Orduan hemen jarriko dugu zazpi hamarren. Bai? Beraz, zenbaki hau bider zazpi hamarren, izango da guri eskatzen digutena zatiki honi dagokion zatia. Bai? Orduan egiten badugu guzti hau egin dezakezute zati 10 dela 170, bai? Bider zazpi izango litzateke 0, bederatzi, 1000 eta 1180 milia falta zaizkiola. Bai? Bueno. Beste bat jarriko dugu, adibidez. Goztogile batek hogei kilo gozoki egin ditu. Bibosten laranjaskoak dira.
hiru hamarren limoizkoak. Eta gainerakoak marrubizkoak. Bai? Galdera da, zenbat dira marrubizkoak. Bai? Bueno, barduan egin behar duguna da, beti bezala, guztia, zatikia, eta zatia jarri. Kasu honetan, guztira ditugu 20 kilo. Bai? Eta, orain, dauzkagu hiru hamarren limoizkoak eta 2 laranjaskoak. Lehenengo egin behar duguna, 2 zatiki hauen arteko batura egin. Jakiteko ze frakzioa, ze zatiki den aldi berean laranjaskoa edo limoizkoa. 10 zati 5 bider 2 lau, eta 10 zati 10 bat bider 3 3. Beraz, 7 hamarren izango dira laranja gehi limoia. Laranja edo limoia. Beraz, marrubizkoak oraindik 10 ditugunak izango dira, hau da, 7 hamarren baldin badira laranja edo limoiak, ba, 3 hamarren izango dira, 7 eta 3 hamar delako, 3 hamarren izango da marrubizkoak. Bai? Beraz, galdera denez marrubizkoak, ba hemen jarriko dugu marrubizkoi dagokien zatikia 3 hamarren. Eta galdera da zenbat gozoki dira marrubizkoak, beraz, zatiki honi dagokion zatia. Orduan, izango da, 20 bider 3 dela 60, zati 10, 6 gozoki. 6 gozoki izango dira marrubizkoak. Bai? Beste bat, adibidez. Julenek hogeita hamabost galderari erantzun dio. Hau da, galderen zazpi hamabirenak. Zenbat galdera ditu testak. Bai? Kasu honekan kontrakoa galdetzen digu. Hau da,
zenbat galdera ditu testak, hau da, galdetzen diguna da guztia. Bai? Eta erantzun dio zatikia izango da 7/12 hemen. Berdin zatia. Hau da, erantzun dion 7/12 eta hauek dira, zatiki honi dagokio 35. 35 galdera erantzun dio, hau da, galderen 7/12 hau da, hemen jarri beharko genuke 35, bai? 35 galdera direlako 7/12, bai? Bueno, pues guztia eskatzen digutenez, orduan egiten deguna da, biderkaketaren kontrakoa, hau da, ekuazio bat, bestaldera zatitu. 35 zati 7/12. Bai? Hemen jar dezakezute zati bat, eta gurutzatu egiten dezute. 35 bider 12, dela zirriborna egin dezakezute, baina da 220, zati bat bider 7 dela 7, orduan hemen 7. Bai? Horan, 220 zati 7 da 60 galdera. Bai, testak izango ditu 60 galdera. Beste problema bat adibidez. Argi zarizko kandela baten hiru amarren urtu zaigu. Bai? Geratzen den zatia hogeita bat zentimetro baditu. Zenbat neurtzen du kandela osoak. Bueno, kasu honetan, beti bezala, jartzen dugu guztia, zatikia, eta zatia. Bueno, galdera ikusten dugu, zenbat neurtzen du kandela osoak. Ba, hori da guztia, bai? Aurkitu behar duguna, kandela osoa, zenbat neurtzen du kandela osoak, bai? Orduan, galdera da, gauza da, 30 urtu zaigula. Beraz, esaten digu geratzen den zatiak 21 zentimetro dituela. Bai? Baina 21 zentimetro hauek ez dira urtu direnak. Dagokiona, bai? Baizik eta geratzen den zatia. Orduan, urtu bat zaigu 30, zenbat geratzen zaigu kandelatik? 3tik 10 daude 7. Bai?
batura delako bat, bai? Geratzen dira kandelaren 7 amarren. Orduan, 21 zentimetrori dagokio 7 amarren. Bai? Eta hemendik askatzen baezute isa, bai? Berdin, orduan da 21, gogoratu biderkaketaren kontrakoa bestaldera, zatiketa dela. Bai? Beraz, hemen jartzen dugu zati bat, 21 bider 10 goian jartzen dugu, gogoratu, goxokiaren sistema, diagonalekoak biderkatu, 210, eta bat bider 7, 7. Beraz, 210, zati 7 dira 30 zentimetro. Kandela osoak izango ditu 30 zentimetro. Bai? Bueno. Eta bukatzeko egingo dugu azkeneko buruketa. Adibidez. Poltsa batean laranjasko bi bosten goxoki daude. Hiru amarren limoskoak daude. Eta gainerakoak marrubizkoak dira. Marrubizko 6 gozoki badaude. Zenbat gozoki daude guztira poltsan. Bai, antolatzen dugu guztia bider zatikia berdin zatia. Galdera da zenbat gozoki daude guztira, beraz, galdetzen digute hau, bai? Zatia, esaten digute marrubizko 6 gozoki daudela. Marrubizko 6 gozokio hauei ze zatiki dagokie. Bueno, esaten badigute, 2 bosten direla laranjaskoak eta 3 amarren limoizkoak, bai? Emekate 10, 10 zati 5 da bider 2 lau, 10 zati 10 bat bider 3 3, 7 amarren dira laranja gehi limoia. Beraz, marrubizkoak zenbat dira? Zenbat daude 7tik 10rera? 3 zati, ez? 3 amarren dira marrubizkoak. Bai? Beraz, 6 gozokiei dagokie 3 amarren.
isa askatzen badezute, biderkaketaren kontrakoa esan dugu zatiketa, 3 zati 10, barkatu, 6 zati 3 zati 10, eta hemen jartzen badugu bat, 6 bider 10 da 60, bat bider 3 da 3, 60 zati 3, orduan, 20 gozoki daude guztira poltsan. Bai? Bueno, hau da zatikien buruketa errazei buruz, jakin behar dezutena.